Arnasgune bateko kide izatea bertan jaio edo bertara bizitza joatea bezain erreza da. Baina Eta arnasgunetarra izateko casting bat pasa beharko balitz, Pasako zenuke? Egunerokoan euskaz hitz eite eta ilusio eiteit euskara eukitza toki bat mantendu atxekena betirako alba da. Eta orduan ikuste ordezkarian izango nitzekela. ze ni beti lehenengo hitze euskaraz ematet. Aldoten guzi euskaraz hitz eitea. Ze beti euskaraz zeiket, egunerokotasunen, eta oso politia hitz zaita beti euskaraz. Edozein gauza daulako hemen euskaz iteko. Alkatekin, euskaz, tabernatan, Eskolatan, Institutoan, launekin, familin, euskal dantzake bai, atletismo, liburutegin, kiroldegin, autobusen. eskubaloia, hemen bakarrik. Hemen balona. Euskara leitzekoa oso politia da. Ostileka, garagarrile, hankalepotan. Adibidez koie, saneola izotza, eta erabili dezakeu eman basaturkoiekin.